YouTuber bat zer den azaldu horretik, lehenik eta behin YouTube zer den jakin behar dugu. 2004 urtean, PayPalen bidez, Chad Hurley, Steve Chen eta Jaude Karim ezagutu ziren. Hurrengo urtean, hau da, 2005an, YouTube webgunea sortu zuten. Baina, zer da YouTube? Bideoak igotzeko zein ikusteko internet bidezko plataforma da. Hau jakinik, bideoek igotzen dituzten pertsonari YouTuber deitzen zaio. Aipatutako bideo hauek sortzeko, YouTuberraren ezaugarri batzuk izan behar ditugu kontuan. Ideia sortzailea pentsatzea, gai oso onak zehaztuta izatea, ikuslekiko interakzioa sustatzea, antzestoki on bat aukeratuz, sare sozialetan bideoak elkar banatzea, beste YouTuberrekin kolaborazioak izatea, pazientzia, jarraitasuna, eta batez ere, zu zeu izatea. Sortuko duzun bideoak ezaugarri zehatz batzuk izan behar ditu ere. Esate baterako, egunerokotasunera bideratuta egotea, edizio on bat izatea, gutxi gora bera 5-8 minutuko iraupena izatea, bideoa bisualagoa izateko baliabide anitzak erabiltzea, eta bideoak itxiera on bat izatea. Adibidez, hurrengo bideoei sarrera emanez, edo sare sozialetako loturak adieraziz, audientzaren arreta bereganatzeko. Orain, zuen txanda da. Bideoak sortzeko ideia originala pentsatu dituzue, utzi lotzak alde batera eta ekin lan arti. YouTuber bikainak izango zarete eta